Bueno, askegunea guretzako nerezako pertsonaki emozioz beteriko momentuak egunak izan zira. Horre denetarik sentitu genuen, baina bereziki gure ingurunekoen begirunea, maitasuna, herritar askoren babesa, eta hori ba, ikaragarria izan zen gerora espetxan igarotako lagurteak bueno, duintasunez aurre egiten. Pasatu dituen zerbait izan zen, egoeraren gogortasunaren gainetik, eta horrez gain gainera, iruditzen zaigu hortik aurrera, eta baita aurrentik ere eman ziren pausuak, bide bat irekitzeko balio izan zutela, eta horrek zugarri bete gintuen baita ere. Bagenekien horren amaiera espetxe aldi bat zezakarrela, baina bertan bizi izan genuena sentimenduz adirazi ezin daitekeen egoera bat izan zen.